Egun on guztioi, ongi etorri Kazetagunearen zuzeneko hitzaldi berri batera. Nire izena Natalia da, eta gaur podcastak entzuteko aplikazioak eta webgunei buruz hitz egingo dugu. Ezer baino lehen, gogorazten dizuegu gure web orrian ikastaroak eta hurrengo hitzaldiak berrikus ditzakezuela besteak beste. www.kazetagunea.eus. Zer da podcast bat? Wikipediak honela definitzen du. Podcastina edo podcasta multimedia fitxategien banaketa da berriro zabaltzeko sistema baten bitartez. Normalean iraupen luzeko audioak dira eta testua eduki dezakete. Hala nola azpitituluak eta oharrak. Erabiltzaileak deskargatzeko aukera du gailu pertsonal batean, hura eman eta geroago kopiatzeko eta entzuteko. Harpidetzeko aukera ere ematen du. Podcast motak. Musika grabazioak, artista batzuk badute bere podcasta eta haien lanen inguruko berrikuntzak igotzeko edo albisteak emateko erabiltzen dute. Zientzia divulgazioa, garapen eta ikerketa zientifikoari buruzko programak erreproduzitu daitezke, biltzarrak, komunikazio, hitzaldi zein mahai inguruak entzuteko aukera ematen du podcastak, hezkuntza, ikasleek nahi duten uneak, ikasgaiak jasotzeko zein ikasteko erabil ditzakete podcastak ere. Prestakuntza irekia eta urrutikoa, edozein lekutan zein unetan ikasteko aukera izan dezakete ikasleek. Elkarrizketa osoak nahi dugunean entzuteko aukera dugu programaren podcastaren bidez. Telebista eta irratia. Irrati saio gehienek ematen dituzte eduki guztiak eta podcasten kanalean, gero eta telebista programa gehiago ematen dituzte entzulengan eragin handiena izan dituzten zatiak. Bisita gidatuak museoei. Hainbat museo, hiri edo beste leku batzuetako gidak entzuteko aukera ematen dute. Hitzaldiak entzun daitezke ematen diren tokietara joateko beharrik gabe. Eta podcastak ere sailka daitezke kategoria batzuetan, audio podcasta, audiozkoak, baino ez dira, oro har, MP3 formatuan, AAC ere izan daitezke. Audio podcastak, MP3 formatuan, bateragarriak dira bitarteko eramangarrien ekipo eta gailu guztiekin. Audio podcasten alderdi positiboen artean, haien fitxategiaren tamaina nahiko txikia da, normalean 10 megabyte baino gutxiago. Eta erraz, samar sortzen dira. Bideo podcasta, podcast edo videocast ere deitua, audio podcast bat ez bezala, bideo podcast bat sortzea, bideo ekoizpeneko beste edozein proiektu bezala da. Eta ekoizpen eta plangintza denbora gehiago eskatzen du. Fitxategiaren tamainari dagokionez, bideo podcast bat deskargatzeko banda zabalera
handiko konexio bat behar da. Hau tamaina handiko fitxategiak direlako da, normalean 100 megabait baino gehiago bakoitza. Bideo podcastentzako formatu gogokoena M4V edo MP4 da, eta erabiltzaileek sortu edo deskargatu ditzakete. Podcast hobetuak mota berezia dira, audioko podcasta irudi sinkronizatuekin kombinatzen baitute. Aurkezpen kontatuaren antzekoa. Askotan, erreprodukzioan zehar aldatzen diren irudi finko ugari dituzte, eta zuzeneko estekak gehi dakizkioke webguneetara. Baina podcastaren barruan kapitulutik salto egiteko zuzeneko markatzaileak ere. Abantaila handienetako bat da ikusizko edukia eta audio edukia dutela, eta fitxategiaren tamaina audio podcastena bezalakoa dela. Bideo podcastak baino askoz txikiagoa. Screencast podcasta. Screencast bat ordenagailuaren pantailako grabazio digital bat da. Audio narrazioa duen bideo pantaila bat bezala ere ezagutzen dena. Azken produktuek fitxategi konpaktuagoen formatuak dituzte. Adobe Flash eta MP4 kasu. Hauek edizio ezaugarri sofistikatuagoak dituzte. Sekuentzian, saguaren mugimenduan eta audioan aldaketak ahalbidetuz. Non aurkitu ditzakegu podcastak? Irratiak. Ia irrati guztiek programak igotzen dituzte internetera. Nahi dugunean entzuteko edo deskargatzeko aukera dugu. Adibidez, Cadena Ser, EITB Radio, Onda Cero. Podcasten bilaketa erraza izan dadin hainbat webguneetan biltzen dira. Adibidez, radio.es. Podcastinga audio fitxategien lineako taldekatze sistema gisa ulertuta, nahierako irratia eta audioblogak deiturikoen oinarri den arren kontzeptu horiek bereizi egin behar dira. Nahierako irratia, irrati arruntetan emititzen diren edukiak iraultzearen emaitza da. Normalean zatitu egiten baitira, ez jorratutako gaiengatik edo programengatik, baizik eta aurrez finkatutako ordu tarteengatik, ordu erdiro, ordu zordu, puntuz puntu, eta bar. Naiz eta entzuleak interneten eduki radiofonikoa duen podcastinean bezala, nahierako irratiak ez dio uzten programa zehatzak edo programen zati zehatzak aukeratzen. Audioblog bat, weblog edo bitakoraren aldaera bat da, formatu desberdinetako audio fitxategien galeria bat, egile batek edo gehiago aldizka argitaratua eta normalean aurkezpen testu labur bat izan ohi dutenak. Egileak baimena eman diezaieke beste erabiltzaile batzuei galeria berean iruzkinak edo beste audio fitxategi batzuk gehitzeko. Hasieran argitaratutako edukia osatzeko. Audioblogei dagokienez, blogen formatu hipertestualak bilakaera izan du. Interneten banatzeko eta edozein euskarri fisikotan kontsumitzeko gai diren multimedia elementuak integratzeraino. Audioblog bat, blog bat da, zeinaren sarrerak podcast audio fitxategiak diren, sortzaileak, grabatuak edo sindikazio bidez edo agregatzaile baten bidez partekatuak. Horretarako podcasting teknika erabiltzen delarik.
iVoox. iVoox ezagunena da, bilaketak kategorien arabera egiten dira, zuzenean entzutea, podcastak jaitsi dezakegu, gure podcasta grabatzeko aukera ematen du, bere web orria iVoox.com da. Ta aplikazioa podcast eta radio iVoox da. iVoox plataforma digital bat da, gordetzeko lekua duena, argitaratu, entzun, sare sozialetan partekatu eta audioak deskargatu dezakegu. Horren ondoren, entzule komunitate batek mankomunatu batik gomendatu edo lagundu diezaioke gai guztietako programa berriak, audioak edo podcastak deskubritzeko, nahierara eta arpidetu beharrik gabe. Denbora aurrezteko zerbitzu gisa sortu zen kategoriak sailkatuta zituelako. 2014an aplikazio mugikorretara egin zuen jauzi. Androiderako zein iOS-erako iVooxek eduki sortzaileei eskaintzen dien abantaila handi bat, esgaerekin Espainiako egileen eta argitaratzaileen elkarte orokorra egindako akordioan oinarritzen da. Akordio horren arabera, musika komertziala delakoa sar daiteke bere zerbitzarietan dauden audioetan, zeinak irrati programazioko lizentzia batek estaltzen baititu sare digitaletan. 2020ko irailean, iVoox Plus ezagutzera eman zen. Hamar mila atal esklusibo baino gehiago eskaintzen dituen podcastaren arpidetza zerbitzua, hilean 9,89 euroko prezioan. Google Podcast. Google-eren podcast agregatzailea da, bilaketak egitea aukera dugu, hainbat gailuetan entzuteko aukera eta uzten dugun lekuan jarraitu ahal dugu, konexiorik gabe entzuteko podcastak deskargatu dezakegu, bere web orria podcast.google.com da, eta bere aplikazioa Google Podcast da. Google Podcast, Googleen garatutako podcast agregatzaile bat da. Google-eren podcastak 2018ko ekainaren 18an kaleratu ziren Android gailuetan. Aplikazioak laudorio handiak jaso zituen bere gomendio pertsonalizatuengatik. 2018ko irailean transmisio euskarria gehitu zitzaion Google Podcasti. Google I.O. 2019an Googleek iragarri zuen Google Podcast Googleeren web bertsioan merkaturatuko zela, iOS, Android eta Windows barne. Spotify musika erreproduzitzailerik ospetsuena da. Podcast ugari ditu, bere web orria spotify.com da, eta bere aplikazioa Spotify da. Spotify musika, podcast eta bideo banakeetarako plataforma bat da. Ordenagailu, tablet, telebista, Smart TV eta telefono adimendunentzat eskuragarri dagoena.
Konpainia horrek podcast zerbitzua du. Pertsonek plataforma digital honen bidez kontsultatzen duten zerbitzuetako bat. Zer behar dugu podcast bat sortzeko? Beharrezko bitartekoak dira leku lasaia, kalitatezko mikrofonoa, grabatzeko gailu bat, interneterako konexioa, sortzen errazak diren podcastren hedapena, gero eta handiagoa. Podcastaren abantaila handitenerako bat da baliabide gutxirekin sor daitezkela. Toki lasai batek, kalitatezko mikrofono batek, grabatzeko aukera ematen digun gailu batek eta interneterako konexio batek aukera emango digute gure podcast programa egiteko amateur mailan. Horri esker, eztanda gertatu da podcastak sortzean eta zabaltzean. Batez ere, gaiak gutxiengoa diren horietan, hobiei gozkienetan adibidez. Oso zaila izango litzateke irrati batek bere gain hartzea kometei buruzko programa baten kostuak adibidez. Orrialde bakoitzak bere berezitasunak ditu gai honetan, baina zerbitzuak berdinak dira gutxi gorabehera. Plataforma guztietan iVoox jartzen dugu adibide gisa. Zer eskaintzen dute merkatuan dauden plan desberdinak? Doako plana, biltegiratze eta transferentzia mugagabeak, hau da, nahi dituzun audioak, eta podcastak zure kontura igo ditzakezu. Deskargatzeko abiadura handia, deskargatu nahi dituzun audio guztiek, ahalik eta azkarren deskargatuko dute. Podcastak, partekatze tresnak, zure podcasta edo atala sare sozialetan zabaldu ahal izateko. Estatistikak, zure kontuan, zure edukiaren eta estatistikak eskura ditzakezu. Ordainketa plana, ordainketa eredu desberdinak daude. Sustapen lehentasuna nabarmendutako zure gertaerak eta podcastak beheragoko plan bateko beste edozein podcast baino lehen. Lehenengo posizioak antzeko zerrendetan, zure edukia zerrendetako lehen posizioetan ikusgarriako gera daitezen. Homeko galerian antzeko erabiltzaileentzat destakatua, iVooxeko home karruselean ikus daitekeen zure podcasta. Lehentasunezko euskarria, estatistika aurreratuak, zure podcastaren moneta zalentzako harpidetzen bidez. Gainera, starter eta growth planek eskaintzen dituzten abantaila guztiak eta argitaratzeko tresna aurreratuak plan merkeagoak, baina abantaila gutxiagokoak baitira. Zer behar dut grabatzeko? Gidoia, luzaroan eta jarraian hitz egin behar badugu, gomendagarria da aldez aurretik idaztea zer esan nahi dugun. Disiplina, programa bat egin nahi badugu astero, ideia hori errespetatzeko plan bat egin beharko genuke.
Mikrofono profesionala edo kalitate jakin batekoa izatea gomendatzen dugu, aldean aberituko baitugu. Editatu, IMMS edo Audacity bezalako soinua editatzeko programak erabiltzaileak lan asko erraz diezaguke eta gure grabaketak soinu profesionalagoa edukitzea eragin dezake. Laburbilduz, podcast nahi dugunean entzuteko deskarga ditzakegun irratsaioak dira. Motak gai asko eta askotarikoak daude, ez bakarrik komertzialak. Aplikazioak gehienez app propioak dituzte gure gailu mugikorretan erabiltzeko. Sortzea, gure podcast propioa baliabide gutxirekin sort dezakegu. Espero dut hitzaldi hau gustatu zaizuela, eskerrik asko entzuteagatik eta Kazetagunearen hurrengo hitzaldian zain izango gaituzue. Agur!